amaika dira ikasleok kexarako ditugun argudioak. Amaika gure beharrak bigarren plano batean uzten dituen hezkuntza honetan. Frantziar zein Espainian estatuen menpeko hezkuntza sistemak euskal ikasleria zapaltzen du. Logika sistematikoa kapitalistaren moldeen barruan nahi gaituzte ikasleak, baina guk ez dugu datorkiguna onartuko. Gure ikasketa prozesua jolas bata batzuentzat. Guk aldiz asko dugu jokoan. Ikasleongan erortzen diren gastuak, kontrol sozialerako arau absurduak eta hauen barneratzea. Euskaraz ikasteko eskubidea urratzen digun zonifikazioaren legea. Herrietako ikasleen bidaia amaigabe eta eskasak. Sistemaren baloreak birproduzitzen dituen pedagogia eredu zaharkituak. Enpresa pribatuen eskutik datorren digitalizazioa eta datuen pribatutasun falta. Ez dira isolatutako kasuak, problematika strukturala da eta ikasleak izango gara alternatibaren sortzaile. Honen guztiaren aurrean ez gara besoak gurutzatuta partidatik kanpo geratuko. Guk ikasle borrokaz ikas baldintza duinak eraikiko ditugu, tokian tokiko borroka lokalak abiatuz. Ikastetxetan maila lokaleko problematikak identifikatu eta hauek borrokatzeko lanean jarriko gara. Ikasleon bizitzak eta hezkuntza prozesua duintzeko helburuz. Borrokak merezi eta emaitzak sortzen dituela erakutsiko dugu. Horretarako, deia egiten duzuegu urrengo hilabeteetan Nafarroko ikastetxeetarako borroketara batu edo zuenak abiarazteko. Iruñerriko ikasleok data garrantzitsua daukagu. Apirilaren 18an kaleak hartuko ditugu, hezkuntza duina aldarrikatzeko. Asko dugulako jokoan, batu gurekin borrokara. Gora ikasleon borroka! Gora!